Ba, da, oian haitxe barritea, haitxe bilduko legibiltzarki da, egunon. Egunon. Beno ba, azteko, zer da auteskunde kampainaren batzordearen bozera male postua, eta nolatan erabaki da rola usortzea? Ba, uste dut, e, garrantzitsua dela e, kokatzea, Guretzako hauteskunde kanpaina batek ez duela guztia gelditzen eta ez duela gure egunerokotasuneko lana gelditzen, ez? garrantzi handiko momentu bada, Bizkaia Araba eta Gipuzkoako herritarrontzako eta instituzioetan gauden pertsonontzako momentu garrantzitsua izango da, baina horrek ez ditu herri bezala ditugun bestelako erronkak eta mugimendu bezala dauzkagun bestelako erronkak alde batera uzten, ez? Beraz, e, gure jarduna jarraitu behar duenez, e, koordinazio nagusi bat eta horretan zentratuko den, ez? Eta herri bezala erantzun bate ematearen edo egungo kontestuan kokatzen aldeko jende bat lanean egon du, Madrien egon gara, batzar nagusitan egon gara, horre guztiak aurrera jarraitzen du eta beraz, ba, denak duen garrantzi hori adieraziz, bueno, ba, figure espezifiko sortzen da, karril horretan ahotsa izan dadin, beste guztia alde batera utzi gabe. Mm -hmm. Horre, zer espero duzu? Hautezkunde kanpaino honetan beteko zuen rolo netaz. Boa, e, ardura dela esaten hasi beharko nuke, e, ba, horri hau eta momentu politiko honek, ez, eta daukaguna bagune honek, E, eskaintzen dizkigun aukerak eta guk horri eskaini nahi diogun proposamen ere bai egoki, ez? E, aurkeztearen eta horren ahotsa izatearen ardura ustut oso garrantzitsua dela, baina bueno, beti ere ekipoa gara, ez naiz ni bakarra, e, bueno, ba pozera maietza batzuk eita dokatuko zaizkit, baina badaude horrez, bestelako figurak bereziki badaukago hor lehendakari gai bat. Oraindik gure bilkidek ez hautatu behar dutena, baina e, beste hainbaten artean egingo dugu eta taldela nahi izango da baina erronka potentea eta intentsua izango dela imaginatzen dut. Mm -hmm. Horrea, aintzuzen batez ere akaso gortetarako hauteskundeak izan zirenean horre, ez da eztabai dagontzen eh, mai gainean aipatzen zen ba kanpaina lokaestua ere izan zela mm -hmm. akaso eh, zure bezalako rol batek lagundu dezake baita ere edo estrategikoa izan daiteke ba eh, hor lendakari gaia dena apur bat alboratu eta eta pitin bat ba hor lokatzetara jaitsi berden e, une horietarako Ba, ba izakit, ez ez dut horretan pentsatu, imaginatzen dut, diozun bezala, e, ba, aurreko hauteskundek erakutsi zuten moduan, ez? E, Euskal Herria bindu, bildu goruntzadoan doan e, indarra e, geroz eta handiagoa izan, eta leukatz gehiago eta eta zarata gehiago sortzen saiatuko direla kanpaina honen testu inguran hori ere honetan beraz emango dela aurri ikusten dugu. E, eta, eta horragian, nork lokatzetara erori uste dut inork egin berko ez luken zerbait dela, erakutsi genuen aurreko kanpainan ere guk gure programa guk gure norabidea eta guk gure proposamena mai gaineratzearekin jendeak hori behar duela, ez horren beste katramietan zentratzea baizik eta aurrera begira guk zer proposatzen dugun horretan zentratzea. Baina ian, gerora ere izango da, elkar laguntzeko kontu batez, batzuetan lidergotza horiek, lendakari gai horiek, bakartasunean egin behar izan ote duten bidea ustut guk egiteko beste modu bat dugula erakutsi izan dugula eta agian honek ere horretarako balagun dezakela ez, talde bagara eta elkar babesten dugu. Mm -hmm. Horre, lendakarigaia gaia bilatzeko prozesu horretan lehenbiziko puntuetako bat izan zen Arnaldo tegikuko egin zionean, bere burua aurkezteri ez erriru dituzitza izan erabakia. Ba, niretzako eta esan nuen ere e, beste momentu batean e, Arnaldo otegi bezalako pertsona bat e, gure mugimenduaren koordinazioan egotea, ez, zeren bere ukoa izan da, Bizkaia, ekipuzkoa Gipuzkoa eta Arabarako, ez lehendakari gai izateari, baina ez Euskal Herri osorako daukagun proiektuaren e, koordinazioari e, uku egitari, ez hor jarraituko da ustut, berakor izugarrizko lana egin duela eta egiten jarraituko duela eta izugarrizko ekarpena egiten duela zentsu horretan. Orduan posgarria da, ez? E, herri bezala e, aurrera begira jartzen gaituen pertsona batek, ba hor e, hor jarraitzea eta eta gainera bide ematea eta konfiantzaz bide ematea ez horren beste generazio gazteei uste dut e, bide ematea e, elkarlanari, bide ematea e, ba, lanean ari garen bestelako ba, pertsonei eta erreferentzialidade horiek ere bai banatze ustut karrantzitsua dela orduan ba, ona da eta niretzako pertsonalki e, ba, placer politiko eta pertsonal bada, Arnaldok e, erabakitzea dagoen tokian e, jarraitzea. Mm Hor, -hmm. horren ostean kiniela guztiak ezabaldu ziren, mm -hmm. izen zaparra da egon zen, eta zureare mm -hmm. bertan egon zen, sare sozialeak ez dira realitateren ispilu, baina bai horre egon izan zen, zure izena eskatu eta aldarrikatu zuena, pixkan nola bizi izan zen hori? Ba, jo, harri e, duraz, ez? Zeren batzutan etzara konturatzen e, egiten duzun lan horrek, mm, ez? Nolako eragina duen ba, inguruan eta konfiantza hori sentitzea jende baten partetik ba oso polita izan zen, ez? Aitortu behar dizut, e, ba sentitzea maitasun hori, eta erezik aitortza politik hori, bueno, ba kokatzen zaitu zauden tokian, eta, bueno, refrendatzen du nola baita mm. egin duzun e, lan horrek. Hala e, ere, e, uste dut e, hemen gurea, ez dela, pertsonalismoetan edo pertsona individualetan e, kokatzen den zerbait, talde lanean oinarritzen den proiektua dela eta hor ba izendantza horretan zauden bestelako pertsonekin batera ekipoa egitea eta beste horiekin guztiekin nerea kortajarena mm e, -hmm. eh txandiano e, beraiekin batera aurrera egitea ere e, bada e, plazerrandi bat, ez? Eta uste dut ere, sendotzen duela, e, ba de egin dugun bidea, ez? Erakusten duela hor bakoitzak beretik asko aportatu dezakela eta guk hor e, proiektu kolektibo honi hortik erantzuten jarraitu nahi diogula. Hor mm. mai politikoak peio otsandian proposatu zuen eta lehen aipatu duzu moduan bai egun hauetan eh EH bilduren e, oinarriek ba hau berritsi beharko dute, e, prozesua espero da larun bat honetako batzar orokorrean eh borobiltzea. Hor zebalua zeingo zenuk e, prosedurak Bostu garrantzitsua dela gure komunitateak e, itza ere izatea, ez? E, mai politikoak proposamen bat egiten du, e, mai politikoa bada, ez? E, gure egunerokotasunean, mugimenduaren egunerokotasunean agusnartzen eta urrera begira, ez? Proposamenak egiten ari dena, baina gu hortik e, esan genuke haratago edo zabalago komunitate bat osatzen dugu, komunitateari hitza ematen diogu eta eta sinisten dugu erramienta honetan eta zentzu honetan, bueno, ba egun hauetan e, parte hartzea e, ba bultzatu nahi dugu jendeak zer esateko duen ere bai, eh ba ba entzunei dugu eta larun bateko momentuare horretarako garrantzitsua izango da ez, hor, ba, boska batetatik aratago zere, itzegingo dugulako, zeabagunetan gauden, mm -hmm. e, jenderen itza jasoko dugulako, eta hortik ere, e, balkarlanean jarraituko dugulako. Mm -hmm. Hor, oraindik ere ezagutzake daude, e, nor izango den, ba, edo mai politikoa nor proposatuko duen, ba, lege izateko, eta baitare mm -hmm. taldeko bozera male izateko, hau nuiz jakingo dugu? Ba, e, urratsak ez e, jarraitu behar dute bere bidea orain e, litzateke lehenengo urratxori eta gero horrekin batera e, etorriko da bestelako momentu bat e, non hauteskunde e, zerrenda osoen berri e, informatuko den eta horiek ere bai refrendatzera eramango diren eta hortik ere e, ba, eratorriko diren e, bestelako figura horiek ez eta bueno, ba ba, urratxe zurratxe joango Gogora augustia osatzen eta larun bateko batzarran ditugune aurreikuspenen berri mango dugu, denboren e, aurreikuspenen berri, zeren gainera horrere bai kokatu behar ditugu, e, irun urralde hauetako hautezkundez gain, ekainean ere aurrik ikusten ditugula, mm -hmm. bueno, izango direla, Europa hauteskundeak, ordan kontekstu horretan guztian, ez, hainbat e, bi hauteskunde garrantzitsuz inguratutako momentu batean, ba, dena e, martxan jarriko dugu, ba, epe horiek bete bitarte. Uh -huh. Injustu gainera Injustu gainerare, ezagutu, ezagutzen dugu Europako hauteskundeak ekainak bederatzi inguruan izango direla, berriz e, Euskal Autonomia erkidegorako ez dago datarik. Zule zarela, horrek e, zenbateko eragina izan du? Ba, eragin izugarria dauka, e, esaten genuen e, alde batetik, inseguridade handia sortzen duelako ezpaitakigu e, noizarte, E, egongo garen gure jardunean eta martxan ditugun hainbat eztabaidak behar dituzten epeak e, betetzeko kapasitate izango duten edo ez, ez hor. Lau lege garrantzitsu daude mai gainean, baina badaude ere, ez bestelako eztabaidak eta e, ba lanketak mai gainean, ez jakitea noiz amaituko den eh inseguridadea sortzen du eta bere garaian ere esaten genuen, ez? Gobernutik eten gabe jasotzen dugun mezua da beraiek ere ez dakitela noiz izango dira hauteskundeak eta hau pixkat edo trampatia da, e, ez da oso zintzoa, e, benetan badakitelako noiz izango diren, baina ez digute aurre ikusi, aurre ikuspen horietan kokatu nahi edo benetan itxaroten ari direlako ba, ea iotak markatzen noiz izango den autoeskunde hauek, ez? Bizentzuetan, ba, ba, bueno, kezkagarria den kontu bada. Uste dugu, e konfianza behar dugula, ez bakarrik alderdi politiko ezberdinak, herritarrek jakin behar dute noiztik nora, ez eta ze aurkituko garen, eta hori da eskatu, eskatu duguna behin baina gaiagotan. Mm hor, -hmm. kin kinilek ere e, aipatzen dute, apirilako geita bat izan daitekela mm hor -hmm. bi aste, aurretik era horre kampaina aste horretan aberriaguna izango genuke, biskate zueke datorrekin ere aur pixkate erradistatzate jotzen duzu. Bai, horiek dira, e, ba, dauden aukerez berdinen artean, eta, eta maigaineratu diren, ez, zelena ipatzen ditun, ba, ba daukagu transizio energetikoaren legea, urtzaro legea, e, lege horiek e, beharko dituzten e, EP estututako, EPen, e, ba, amaiera bat eta gero, bueno, badiru ez, e, lege biltzarra jarduna bertan bera utzi behar da, hainba denbora pasatu behar da horretarako hauteskunde ditu badirudi badiru di hori izan daitekela, baina beti ere e, rumorologia edo ba, ba ustezkotan mm -hmm. e, mugitzen ari gara eta horrek ez du, ez du laguntzen ez, e, an, ez e, jarduna antolatzeko, baina ba, ez da ere ez, konfiantza giro bat sortzeko, Hor <hazur> aurkotasun politikoari tira eginez ere, abenduak hogeita batean, Euskaldari Jeltzaleak eta Pese, kondorengo hogeita marrurtetarako hezkuntza legea onartu zuten. Abenduak hogeita bataz geroztik eta gaur arte aipatu izan da eh, e, e, lege iltzarrean ezkuntza legea edo horre eh, lege honen baitako e, dekretuen inguruko zerbait aipatu da eta beraziki eh, ezkuntza, eh, Bai, e, egia da, e, jarduna ere ba, gabonak tarteko eta ba, ba oso e, arraro izaten dela eta gainera e, entzule jakimar dute urtarrila komilen hartan inabila den EPA dela, hau da ez daukagu e, e, lege biltzarreko e, osoko bilkurarik, badaude bestelako batzar, batzordeak eta eta lakoak ez, baina ez agian ba, gobernuari kontrola egiteko e, mekanismoak diren kontrol plenoak eta, eta lakoak. Beraz, alakorik egonez denez hor lege biltzarrean bertan agian zogorren beste ipatu alizan. Baina egia da, eta etengabe e, gurera datorren zerbait dela hizkuntzen kontua, e, are gehiago, ez, e, ba, ikusten ari garenean e, ba, gaudela e, euskararen kontrako gurutzada judizial batean sartuta. E, egoera honi aurre egiteko donostiko udalean lortutako EAJ eta EH Bildu eta e, ba, ordezkari sindikal gehiengoaren e, ba, adirazpen hori oso positibo etzat jotzen dugu, baina honek eskatzen du, ez hor dagoen horrek eskatzen du, herri bezala jardun dezagun, e, Kasu gainera euskararen defentsarako eta sustapenerako politika batzuk mei gaineratzeko garaien, ez? Legea biurritzen ari dira euskararen kontra joateko eta eta horrek eskatzen digu beraz momentu konkretu honek, momentu historiko konkretu honek euskarak behar duen lege eta abagune e, politikoan kokatzea. Gehiengo politiko sindikal eta sozialak eta euskal gintzakoak batuz, ez? Beraz, bai, ateratzen den kontu bada eta eaiotak PSR-en ez, e, ba, baitan edo PSR-en mesede egiteagatik e, Euskararen kontrako eta Euskara aurrera begirako e, abagune batean kokatu baino, ba, duela hogei, hogei tamarrurteko e, estadioan kokatu nahi izan du ezkuntzari dago kionean. Eta integrala behar duen e, ba, akordio bat behar dugu beste momentu batean kokatzeko eta bereziki ez, e, ba, kontrakotasun judizial honen aurrean ez, defentsa mekanismoak eta bereziki sustapen mekanismoak e, ezartzeko. Mm -hmm. Larun bat honetan, sare herritarrak konponbiderako giltzaglelopean mobilizazio mobilizazioa burutuko du Bilbon, hor jakinekoan ukere, ere, zein da H bilduren jarduna Euskal Preso politikoen salbu espenari bukaera amateko? Bukargi esan dugu, hildo ezberdinak eta garrantzitsuak dituela gure mugimenduak eta tartean e, dagoen horietako bat da gatazkaren e, ondorioei ez konponbide emate eta tartean preso politikoen e, etxeratzea. E, zentzu honetan bat egiten dugu sare ez dinamika dinamikak planteatutako e, ba, oinarrizko eskakizunekin legedia arrunta betetzeaz e, ba, eta hori eh preso politikoen kasuan betetsez hitz egiten ari gara baina baita ere, ez, e, atzera begira eta etengabeko eh biurrikeria judizial horiek martxan jarri nahi dituztenen aurrean e, ba, aurrera begira dagoen eta e, gizarteratzean eta oinarrizko eskubidetan oinarritutako politika bat e, mai gaineratzeaz ari gara eta hori bada izango da eta izaten jarraituko du e, ba, gure hildo garrantzitsunetariko bat eta horregatik ba, larun batean Bilboko kaleetan egoteko deialdi egiten dugu eta hortxe egongo gara. Dagoeneko goizeko 9 dira, eldu zaigu, eldu zaigu bukatzeko denorea eskarik asko beurean izateratiko jaia. Mi esker zuei.